Duela ordu batzuk, 7 urteko ume batekin egon naiz, eta oso aspertuta zegoen. Uste dut, asperdurak kutsatu didala. Bai. Ni ere aspertuta nago. Oso aspertuta nago. Oso aspertuta nago. Asper eginda. Baina, itxaron pizka bat. Liburutegi batean nago. Ezinezkoa da liburutegi batean aspertzea. Baietz, ondo pasatzeko zeo zer aurkitu. Ipuin miragarri asko irakur ditzaket. Eta alabazan, edo ez bazan, zar dadila kalabazan, eta atera dadila Barakaldoko plazan. Film desberdinak maileguan har ditzaket, etxean ikusteko. Begiratu, palomitak prestatuta dauzkat gerorako. Baina gaur, beste gauza bat egin nahi dut. Nire eskuak erabili nahi ditut. Horrezegatik, hemen bildu ditut hainbeste liburu. Bata, marrazkiak egiten ikasteko. Gero, Barakaldotik paseatzera joango naiz, ea zer aurkitzen dudan paperean ipintzeko. Beste honekin, eskulanak egiten trebeena izango naiz. Eta hemen daukadanarekin, mozorro ikaragarriak egingo ditut. Beraz, aspertuta egoteko denborarik ez. Gaixotasun hori badaukazu, etorri zure liburutegira.